Martxoaren 22an ospatu genuen batzar orokorrean aurreratu genuen maiatzaren 17an eta 18an ekimen nazional bat egiteko dugun asmoa. Lesakan hasi eta Iruñan amaituko den ekimen nazional hau izango da udaberrian zehar sare herritarraren dinamikaren ardatza. Datorren urtean, etak bere jarduna amaitu zuela 15 urte beteko direlarik, oraindik orain hainbat dira salbuespen legeak medio etxerako bidea oztopo duten euskal presoak. Puzlea osatu arte deitu diogun ekimenean, zigorra erregimen itxian betetzen ari diren presoak eta haien herriak ardatz izango dituen ekimena burutzea dugu helburu. Espetxe eta bergizarteratze politikak baldintzak betetzen dituztenen kasuan, zigorraren azken urteak erregimen irekian betetzeko aukera ematen die preso guztiei oro har. Euskal presoen kasuan ordea, salbuespen politika da bide horren oztopo, eta lege arrunta aplikatuko balitzaieke Euskal presoen 100% beteko lituzke kalera irteten hasteko baldintza horiek. Herri honetan bizi izan dugun gatazkaren ondorien konponbidearen logikan, biolentzia ezberdinen biktimek merezi eta behar duten egia eta aitortzarekin batera, lege arrunta aplikatu eta urteetan zehar luzatu den eta egun oraindik sufrimendua eragiten duen euskal presoen auziarekin amaitzeko baldintzez ari gara. Etorkizunari begira jarri eta elkarbizitzari ekarpenak egiteko baldintzez. 58 dira egun zigorra erregimen itxian betetzen ari diren euskal presoak. Eta 29 dira preso horiek barne biltzen dituzten herriak. 29 herri horiek lotuko dituen ekimena da puzlea osatu arte. Eta maiatzaren 17an eta 18an zehar, preso horiek etxerako bidea egitearen garrantzia da nabarmendu nahi duguna. Beraien zigorrak erregimen irekian betez, zigorraren azken urteak etxean bete ditzatenaren beharraz. Bi egunez, Lesakan hasi eta Iruñan amaituko den puzlea osatu arte ekimenean, oraindik puzlea osatzeko falta zaizkigun zatiak puzlean kokatzeko eskatuko dugu. Puzlean falta diren presoei lege arrunta aplikatu eta etxerako bidea egin dezaten aldarrikatuko dugu. Baldintzak betetzen dituztelako legeak aukera ematen duelako. Konponbide eta elkarbizitzaren bidean euskal presoak etxera. Puzlea osatu arte.